Eutxiko gormutiko, zure lehen bidaia da. Pozik zaude? Bai, kapitaina, oso arronago pirata izateaz. Zaraipena gure eskuetan daukagu, Zesa. Bere alaxe zeure ganatuko duzu Britania txiki hori. Jainkotasuna maite zina. Ikuskari harrigarria da honako xeu. Bai horixe, harrigarria da. Bai kirolzaletasun kaskarra. Bai horixe. Nazkagarria baldin badakizu beroa. Bai oraindik amore eman ez duen erreska txiki bat ezik noski. Bai, hala da. Erromatar gehiago omen dira etortzekoak. Ez dut uste luzaruan aurre egin ahal izango diegunik. Barkaidazue, ez zera barkaidazue otoiene jaunok. Nere izena Zezentorax da eta Britaniarra naiz. Ene piratak dira eta oraingoan gureak egin du! Salba gaiteze! Ez zotu ditzagun barre batzu egiteko! Etxaron entzuko dituzu bai galiarroien garrasiak! Ongi Zezentorax, oso afarik osoa prestatuko dizuet. Edan tapake eman kasi Petrus. Oztuko zaizu bestelata. Botuz generalaren mezu bat dakart. Upela batean arma sekretua daramaten galiar gaizto batzuren bila gabiltza. Aizu potolo! Okarreko aldetik ari zara gidatzen. 2000 urte barru nere bilarteak itxura esentea izango dura uste dut. Honi, itxura gabekeria ateritzot. Upategian eskutatuko dugu nere ardo galiarrarekin batera. Tutatisek berak ere gustorazko edango luke nere herrialdeko ardotxo fina dauka. Galiar bat! Bilari garen oietako bat izango da. Jaberik gabeko gurdi bat. Ene hau bai paotxa jaberik gabeko gurdi lapur patentzat. Hornitzaile bikaina daukat, bai, baina noski hori ogibide sekretu. Erromatarrak etorri dira eta Goliz eta Sabel gainean kasko piloa zituen lotan zegoen potoloa eraman dituzte. Harrigarria, gure bizilagunak zaratatxu daude gaur. Ez aldala petula. Hala da, nahi helduzu esnerik. Falta, bortxakeri handia erakutsi duzu. Aurpegia zanpatu didana, zeu izan zarela uste du eta gure ez alda ala? Hobe dugu lasai jokatu. Izan ere, hau joko bat besterik ez da bere gora behera guztiekin.